helburue da, aizialdi zen be, euskara zeiteko oitxuri hartziz, askotan da oitxuri hartziz, errezena badan ontzako izaten da, erdera zeitie. Baina oitxuri hartzen bozu, euskara zeitekue, azkenin konturatu barik ainet jozu, da, ez da izela ikusi, askotan esan da, euskeri bakarrik eskolan, umetxik izipa ez dagoena, huele txien euskara zeitzen espada bebe, baina, lortu bida, hori oitxurioi, behintzat euskara zeitekue, eskolatik kanpo da alde guztietan. Eta Txilipurdi elkartiek, ez da jarraitzen da emoten? Bai, hasi zanetik, eta Txilipurdia gabi, da oso poziga, gu eure deukene barreriaz eta lan eiteko eriaz, eta gaztie bezaleke pozi dauezela, orduen hor bantetzen gara. Gazteleku bat da, 12 eta 16 urteko gaztientzat txoko bat, aizialdi ezitzaile bat ez disfrutetako txoko bat, eta hori, euskarazko aizialdi bat. Orduan, 2 lokal dauko hemen, eta badaz futbolinak, pinpona, gero dau txokotan banatuta, eta hau izango litzake txoko aktibo haua, erosaratatxua bat, eta gero dau lasaiza, txoko lasai bat, pelikulak eta holan ikusteko. Hemendik kanpo joguz irterak, joguz, ez dakit, oin adibidez aurreko igandien, izan irtera bat, surf ikastaro bat eitera junginen zarautzera, eta gero gauak egitera eta ukuetenga lantzien behin. Eta gero hemengo jaizetan eta ukueten gara herriko ekitaldizetan parte hartzen dugu eta hori gutxiko gara. Pero aste santutan eta bebai, nahi izaten da bela kanpora jutia, galdetze dut zaunora nahi da behin jun, eta horren arabera, igual fansan urtean ingauen hori ora eta zarautzera irterak. Eta gero horrekin batera, kaiak ikastarua, surf ikastarua, horren arabera. Egunetik egunen aldatu itxen da, ez da zenbaki fijo bat, baina egun baten asatzu juntagu domeka baten o zapatu baten 30 pertsona, normalien juen detorri zen egoten die, horren momentu baten aldi egon 15, bestaten aldi egon 5, bestaten 20, baina ez da zenbaki fijo bat. Azkenien sarrera hemen zabali dau beti, eta juen aldie, herrira, betorri, hemen jolastu pizka, barrio juen, orduen zenbakia aldatu itxen da. Zin da, holan, eskaintzen dauen gauza ez daki garrantzitsuena? Nire ustez, egoteko txoko bat, lehengo eta behin. Gero, zitzaiak egoteak eurendako da garrantzitsua, segizeten da, eurak die eredu. Edo zen momentutan, eros gauzetarako eta ez diez irakasleak ez gurasuak. Orduan, konfiantza maila bat sortzen da, denporiaz, baina konfiantza maila bat sortzen da, eta erosoine arazo kexa edo erose gauza daukiela, euren gana jotzen daue asko, samur eta asko. Azkenean lagun moduen hartzen daue kostata eta konfiantza bate lortzen danien, baina gaur egun lagunak die esateko.